A ber, abia puntua da, justu hau, alegia, gu gaude hemen. Hor gauz. Baina, mapa hau ez da, no, a ver, lehenengo zuzen. Bueno, orduan gaude hemen. Kau, iparra hemen dau, Zuzen. Eta gu hemen baldima gaude, zuek ere hemen txezadete, gaur eta hori etorri denoi, zer dagoz, gora bihotzak aste berri batekin, gaur astelenarekin, eta, no, ales, aierre garai, laxaola, Aupa Gabon. eta, Eta anonimo. Onintzaren bajarekin, ze onintzak izan du istripu txiki bat. Bueno, txiki-txikia. Bere lobaren patinete txikiarekin istripu txiki bat izan du. Ondo dago, baina gaur ez da hemen gurekin izateko moduan. Hemendik ala ere, musu handi bat. Musuzo ba onintza. Zuretzat onintza. Onintza, guain lasai, deskantzau, zegero bakizun erekin jumardezula, Barbie ikustea. Roxez gantzita jungo geha bilo. Lehen da bizi, a ber, zentra gaitez emesez, oporrak, a ber, orduan. Hemen balima gaude dugu, hau da. Bueno, zuek nazu nahi, baina nik ondartzan nahi. Ondartzara, baina hemen ja erabaki genuen. Ondartzan beti, ba hor, atztartean ondarra eta igeri lekua bizkan nahiago genuela, ez? Bueno, baina hori zuek. Bueno, aukera nahi aina, bestela landetan daku basua, itxasua, piztina dana. Landeta. Eta landetara, ba, eta landetara nola joango gara, txofer? Ne kotxean ez, porque karneta ez dakot. Ze pasa zaizu? Suspendion jot. Ai! Spoiler, horrengo berria. Behin edo nor suspendi dezake. Hiru ez. Bueno. Landak ere azte. Zerbait glamurosogoa, ez? Bai. Pizka gorago Parisea, Ui, Paris. Bueno, Ulala, hemen baiola. Ulala. Trenean baldin bada. Paris. Bueno, bainengo dugu. Parisea? Pistina gutxi dago Parisa. Ze aste burutan joa, noiz joa? Hau bukatuta gero, beti ere? Bai. Osea, irailean beharko luke amaiera aldera, nire urte betetzetan. Iraia aldeo nik beste azterketa dakot iraian. Kotxekoa? Bai. Ordu nezerrez. Aurri hasieran? Igual, hobeto igual. Eta urria maieran? Nei ondo datorkit. Urria maieran? Bueno. Bueno, ez dait. Begira, zuen joan nahi duzu tokira. Zu juntzaite piztina, zu juntzaite landata, zu Parisa. Eta igual honena izango dugu denok, horra barrura sartu eta saioa aldik eta ondoen astea. Bai. Gora bihotzak beti ez dela. Plaxa! Eta zarautzez gozaketia. Venga, zarautzen gaudu eta zuzenean, bederatziak eta mazazpi minutu oraintxe. Gozade, ezagun zarautzez ere. Zerratik, hortxe aurrera, oso ondo. Jokin aierre garai, honek jama dauzak. Parisen zaude. Eta gaur oporrak edo ez oporrak, Paris edo landak, ez igerileku eta... Ba, landata ez da plantxarra. Ez ondartza ere, gaur pilota lekuan kokatuko dugu, bizka testu ingurua esango dugu. Guau, Ze gaur txapeldun handio dator. Eskuak nik ez dakit. Oraintxe, Ameriketan, beste txapel bat irabazita. A ber. Zuen txapelotan asko bide. Baina galderak guk buruz egin barrizkiogu. Amaia Aldaidi! Bisitan etorriko delako, bere bihotzare goldatuko dugulako. Da berekin ze esango dugu? Gauza asko, baina besteak beste tartean esango dugu. Gora bihotzai! Ezin hobeto primeran eta hortik gora. Iker Plazaola, Gabon gudariz. landetako gidari bizkorra. Bai, kopiloto. Bueno, Laizter gidari ere, hori da. Hori da asmoa. Ametsa hori da. Bai. Kopiloto ona izatiare importantia da. Ni oso kopiloto ona naiz. Bi kopiloto honenak hemen, karrentik ez daukatenak. Urlatik gea onak. Kopiloto izateko ez baita behar... Zer? Ezer? Baino GPS-a ondo eman behar da, eta nik oso ondo erabiltzet, inoitzen naiz galt. Gaur ere nola bideratu zaituzten zue denok, zuzen, Miren Nogalesek, ETV batera, gora bihotzak saiora. Eta gero daukagu Jokin Aierre garai, Parisko umezurtz galdua. Ui. Hombre, umezurtza gozez, baina Parisa pixka bai, Parisek badaukalako pixka horrela nostalgiatik, eta ez melankoliatik, eta... Galduta ez, ni den da tartean ibiliko nintzen lasai asko. Zer esan dezu Paris, pixkat igual enamorauta zauden? Bueno, bizitzaz beti hon behar da enamoratuta. Ez, baina Paris bada hiriburuat, beste inorekin enamoratuta edo maite minuta egonda da hori ospatzeko hiriburu. Kontatzeko askoz baindik ez, Guaindik ez! Oizu, udak askoak omate. Ez baina Nogales aguanta pixka, ze gero galdetuko diogu Parisa joatekotan norekin. Norekin, hortan joan bagerako. Hor daukagu gaia, lasai, bero. Baina bakizu, norri biltzen dian Euskal Herritik bidaiatzen? Paristik aparte. Paristik aparte. Hemen gurean, asko zobeto, alde berrea. Ez dakit biltzeian jendiak inogabe, baina dauzkagu gure reportariak Nerea Mazo Amurrion eta Ander Lordio eta Rilla Bosgarrena Donostin. Nerea Mazo! Zer moduz Amurrionetik? Niko
jolastera. Gainera gaur kuadrilla eguna, eguerdian, herri bazkaria, eta bapo garri gara, gustatzen zaigu moduan. Gero arretxade partean musika, orain elektrotxaranga daukagu hemen jende gainera, elektrotxaranga ilara batekin elkartzen da. Ilara zertarako odoloste bokata lortzeko, kriston ilara luzea guk, ez dugu egingo. Gainera guraldi nahiko ona, ez da eguzkirik atera, baina behintzat ez du gotzik egiten, ez du euri egiten, eta gu konformatzen gara, ikusitan nolako daukagu, megirea zelako alienak, eta eske, hemen jendea gamerro dago. Bai, astelena, zubia, eta orain Glaukoma atzean dago, lautziko zaituzet, gero kontatuko dizut lehiago. Eskerrik asko nire ondo pasa, indantzazko. Glaukomaren erritmoa, hori eta. Hori Amurrion, aldiz. Amurrion. Orain Gipuzkoako hiriburura egin behar dugu, Tolosara. Bala, venga. Donostira. Anfestak baitira, eta begira, Donostiako aste nagusiarekin, pixkat bertako idiosinkrasiarekin eta bat egin da, gaur ere, ze guapo, ze dotore, ze elegante etorri zizkigun, Anderre Lordui eta Arrilla, bosgarrena. Zuriz goiti bera. Arrilla oso elegante. Bai, nola ez, Iruñatik ibili gara, Gasteizetik, eta gaur Arrilla Donostin. Gaur espeziala eta gaur dotore etorri bera, Donostira. Ikusten oso gorrita zurien, Donostiko koloreakaz. Nabaritu estadilla, bizkaitarra nazenik. Bueno, zerta datorri gara, eta betiko moduan, erronka itera, hasi da azten agusi hemen Donostin, hasi da jentea betetzen, eta, bueno, esan barra, Donosti emankorra izan da, herri kiroletan. Bueno, emankorra bai izan da, hemen herri kirolak eman duen kirolarik handinetakoa hemen jaiotakoa, Igeldon, Jose Mari Olasa Gazti, eta, bueno, saludo beire, eta, bueno, eta gaur harri jasozteko txapelketa, aizkorako ere badao, eta Donostin errekirola presente izeten da festetan. Efectivamente. Zuek Parisera joan gure zue bidaia, baina Donosti be, hiri polite da. Eta polite da gure lehenengo bikotea, Katixa, Kate eta Isa eta Kate, Katixa haupa gure neska. Venga, aurrera. Nola, a ver, Kate eta Isa, a ver, esplikatu hori zeintzu dira, mesedez? Bere izena Isa eta bere izena Kate, orduan dira Team Katixa. Orduan, bueno, badakizu beti gustatzen askola Euskal Herritik kanpo jaio diren euskaldunak ekartzea, eta, bueno, hemen adibez Kate, zuk baduzu euskalduna den familia. Bai, nire ama euskalduna da. Bueno, bere ama euskalduna, baina zuek, etzarete hemen Euskal Herrian jaio, nongoa zara, Isa? Mallorcakoa naiz. Bueno, Mallorcakoa, biak, Mallorcatik jaiak nola hasi dituzue? Oso ondo. Oso ondo eta gogotxu afaldu da etorri dira ja, eta harria baguk erronkagaz hasiko gara. Ba, orduan, neskak, hartu lekua, erronka! Eta Isa, Katixa taldea. Hortxe prest, errekorra, ia 28 segundo. Ia, esan du ia. Bueno, ba, hartu lekua, tita, korrika, corriendo. Bai, barria, korrimetroa prest. Bale, bagu prest, pixalatoan prest. Korrika importante, 3, 2, 1, aurrera! Go! Edo, amunt, edo, venga, andaban! Katixak aurrera, buelta. Han esango luketu bezala. Oien zaima da bajaita. Venga, hoxe. Ni beti esan buelta oso amatea. 10 segundos, venga! Juan da vuelta que bilidarean, ez da? Geratu eta segi. Ustez bai erzaino, kontuz egia da zuaz. Ander, zein da, Kate edo Isa, hau? Venga, azkena. Venga, un poquito más, Kate, hau da Kate, venga Kate. Kate, sprint arte. Venga, duintasun oso. Venga, vale, balio. Vale, Kate, vale. 30 segundos, 34. Bueno, oso ondo. Isa, Oiona. Ba, oso ondo. txanda. Katixa taldeko Isaren txanda, Mallorca tira torri Isa. Hori da. Gara gaur Katixa team. Eldu, Bizkor. Venga, Hala ba. Katukata. Fuera Mallorcako ensaimadak. 3, 2, 1, aurrena! Venga! Venga, Isa! Oso ondo. Zurekin dut egerra. Isa, buelta ya! Oso ondo. Nahi duzunean, joan gora zurekin Mallorca. Hori, fuerte. Oso ondo. Isa! Kontuz Isakin. Han Mallorcan eta daude bideo batzuk, kamire kabali horri. venga! 20 segundos, venga! Venga, azkena! Azken vuelta, Isa! Isa! Marka, Isa! Venga! Venga, hori etxan ojo bien. Arrilla!
Hogeita mar, berrogeita meretzi. Hogeita mar, berrogeita meretzi, 30 segundos. Segundos, oso ondo, oso marka politak, ea noiz gonbidatzen gaituzten Mallorcara zuzenekoa egitera. Eta egiten dugun erronka. Nere getaiko lagunak. Joango gara Mallorcako aste nagusira. Bien bitartean eskuminak hemendik Katixa taldeari eta baita Arriak eta Anderrek osatutako Anderria taldeari. Guau, venga, va. Andria. Andria? Andria. Katixa Andria. Andria Donostin. Bakizu zer gertatzen nahi esta? Zure kulpatik. Ara. Beti zaudelako hitz joku hori egiten, etzaizkizuna bate ondo bateatzen. Geratu maizia. Espero, azkenengo programan, mesedez eskatzen dut, on bat itea. Ni geran adin, hasizu honekin, ja? Nik hasi berdet, egia. Beitu, bidaiatzeko ordua iritsi zaigu. Oso maminen, eskerrak. It's the time. Guk ez dugu asko bidaia udara hontan, baina, bueno, ilusioa ordakau, ez da? Eta maleta iteko ordua iritsi da. Zer sartu maletan? Zer ez? Zer utzi? Edo, maleta hori egiterakoan, alegia, oporretara abiatzerakoan, nor sartu maletan, bueno, a ver, nor sartu maletan ere ez. Bueno, bai. Baina, norekin joan oporretara, norekin ez, norbaitekin joan oporretara, bakarri joan oporretara. Zuek, zer nahi dago ezue? Bakarri joan, edo norbaitekin? Ez dakit oso ondo nola aukeratu, zenekin dituten... Oain esplikau Parixan norekin ez. Txau, untzi aurrena esaten, zer nahiago duen. Bidaiola garrantzitsunak izan dira, bakarrik edo kriston taldean. Gaina, hola, popurri bat, osea, ni gaztena, 60 urteko jendiakin, hola, gauza... Abeitu, eta nola juntzenia nola? Senegalera eta Tanzaniara. Bueno, xokira aierre gara. Bakarrik ere ibilia zarazu. Bai, Nueva Yorken, Londresen, eta horre ere gustora. Bakarrik, bai, bakarrik. Hiriburu honditan bakarrik? Bai. Ez talde batean Ez, apuntatu naiz, eta hemen noa beste ez ezagun batzuekin, baizik eta bakarrik. Eta, esperientzia? Erra. Errepikatzeko modukoa, bai. Osa, denok bidaiatu beharko genuke inoiz bakarrik? Bai, nik uste gomendagarria dela, ze zure burua zautzeko eta situazio ezberdinetan nola reakzionatzen duzun ikusteko asko laguntzen du. Ez que nik nahiko nuke, baina bakizu zagertatzen zaiten pixkat, bildurtila naiz. Baina, hoi lehenengo gunen pasa iten da, ja. Bai, eta gero desberdintasuna, bueno, ez dakit, gero itzen goi gortaz. Flash, zuk? Hombre, a ver, ni ja oinatin, ja bizitzen galdu itxen naiz. A ver, txabai, mesedez. Esto da, kago esaldi, xa. Esan nahi bat, zi ja, nire bizitza normalian galdu itxen naiz, ba, hiriburu handi batean bakarri fateko mura, nau. Esto está ya tampoco helikopteruan, bez? Nik hori ikusi nahiko nuke zulo txiki batetik. Joan zara inoiz bakarrik oporretara? Ez. Eta bueltatu bakarrik. Ez da. Ez, ba, beti edo lagunekin edo familixan. Eta badago bakarrik inoiz ingo etzenuketen bidaiarik? Bakarrik inoiz? Inoiz, ba, esango, honean itzake bakarrik jungo. Hombre, ba, adibidez Parixa, ez horren amoratu guztik da bakarrikak galetika, ba, bueno. Oain da momentua. Eta Parisa bidaia bat antolatuko bagen izu behira. Dena pagatuta. Jokin aierre gairi eta... Ez guk, Ez daukagu aurrekontu handi egirik beste persona bati. Opa, gio... Ze formatuta nahiago zenuke ikusi, Paris? Handi askorekin, kuadrilan edo? Ba, begira, nik Parisera eramango nuke pertsona jakin bat, ze familian askotan jungera Frantzira, baina beraz da inoiz etorri eta amonarekin jungo nintzateke. Ze polilla. Egin dugu bizkat, ze polita eta baitare, ze pena, esan zezakelako, Parisa eramango nuke ni. A ber, gauzat esango izut. Oso ondo ateatzea beti olako galderetatik. Orduan, bueno, bagenekeko... Baina horretarako zuek mutilak formatu bat aukeratu beharko bazen dute, beti ere konpainia zari gara. Bakarrik, bikotean beste norbaitekin, edo familian, lagun artean, kuadrilan, zein litzateke honena zuen ustez? Ni lagunekin. Claro, beraitak esateo nortasunik ez dakala. Bai, norbaiten nahi bidea lagunetako. Zein da helburuat, turismo egitea edo beste gauza batzuk egitea? Segun, ni azken aldi izan oso natura sale, oso lasaitasun sale. Jesus, bai, eta beste kulturro porra, kolporrola kultura eta xamar. Eta parrandako bidaiak? Bueno, horri bigarren maila baten gatuan, miren. Bai. Aizu, eta beste gauza, eta familiarekin oporra? Ba, a ber, noizean behin ondo, baina nik urteroz nitut egingo. Ez? Osa, noizean behin ez da urtean behin ere.
Ez que nik asko ikusteitut familikoak, orduan, oporrak aprobetxatitut pixkat deskonektatzeko. Bueno, baina batzutan desberdina da hemen egon edo oporreta jun, familiarekin. Bai, egia da, horregatik noiz. A ber, dulenek ez edo familiarena, behar dakalako ja familia. Claro. Ja, beste iketzaio gehatzen eta orduan familia gun, berdo, oporreta. Hombre, Zuek ez daukazue familiarik? Bai, jo. Ba, posten nahi zuen gatik. Ulertu geha! Posten nahi zuen gatik. Baina nik aukera asko dauzkat, bat da familia. Zein da, familia asko dakana eta guantxe bertan beharra daukana, familik jana, lagunona eta guria onintza. Bai. Beita. Ondo zaude honi? Beita, gora bihotza. Goian bego. Ez que falta montatzen zaitugu ja, Asko, gaina. Benetan esateizu. Bai. Onintzak esan dugu, ba, ni bakarrika, ni zertako berdetzen. Ez da etorri baina, zulen. Utzi digu bideotxo bat, ze honintza ere aritu da, erori baino lehen, galdezka, oporretan, bakarrik, tekidearekin, ero beste norretekin, familian, areian lagun artean. Ze aukera ditugun eta zeintzuk lehen esten dituzten, gure bizkaitar batez ere, Maitek. Honintza? Nekane urten esteko zu oporrik. Urten esteko toporrik. Uden hementxe, musiken. Bai, uden musiken, dedarto berton, Bai. Bai. Gustote jatzu. Bai. Aukeri ukiko bazen duen oporretan joateko, nora joatie guztuko litzakizu? Italiara edo, no? Italiara? Bai. Da gizonagaz joango zineke edo bakarrik? Gizonagaz, bai. Bakarrik apurtxu bete. Jo, ez oso... Guia edaditxuen gauz dezkauzolan, a ber. Gentie topetako eta holanda... Ez da note bakarrik aburri du edala. Bai. Bai, estranjeru gila topeko zenke, bai, estranjeru ez esan manejeta zara zuek, adibidez ingles dakizu ez? Bai. Apurueterrezau, italiano ez badakizu, bai, ingles dakizu. Da gaur gentea, ingles asko daki. Bai, gure modukoa, Frankon sasoien jaio garenak, ba, ez dakigu ingles. Da jakingo bazen du inglesa adibidez, munduko edo zein lekutera joaten ausartuko zineke edo leku bardinek elegiduko zen ez bakarrik joateko edo taldien joateko. Ez da bai ez da. Lo que pasa que zebe atrebidu bizara eta aportu bete zara. Pasa atrebiduten da probeko bardie bazara. Gure generazioak aprobeko bardie bat ez. Bai. Eta akostumbreta hain esaten da, zaren zangotzut. A ber, individuala gizetie. Bai. Beste gauze bat, beste bategaz bat, nahi zeterantzen minan apurtxu eta herritan egin. Herrizetan egizu gizona. Apurtxu bete, bakizu, total de acuerdo eskarauten, zafiken bakizu ba. Total de acuerdo inoaz bez. Baina, gizonagaz nik ez da epanik, iguale konfiantza gehiago edo aprobete zertxo de, ez hau zixilik edo, itxistezu berbaiten edo. Zate baterako zu joatezaren gizonagaz oporretan, edo ez zu faltan botaten zeu bakarrik arratzalde bat edo zeuretzako denpori ukiti oporretan. Handik ordu bete atzera barrio esatu. Zer bai gure, tantzien ba, a ber, ez que a ber, gezua da pentsabik eta beste bate joati ez da. Ai, que aburrimiento, doi zeren got, doi nore joango naz da. Zeran emango doi denpori eta. Ai, Onintzia! Aukerak nahi beste, baina zuek badaukazue sensazio hori gaur egun alegia jendeak gehiago bidaiatzen duela bakarrik lehen baino? Bai. Bai. Nire inguruan lagun asko hasi dira bakarrik juten bidaietan, gero etortzen dira eta kriston abentura kontatzezke dute, así que... Eta era danetako bidagia gainera, Bada tipo mochilero edo urrineko leku batera. Doneiako bidea egin edo... Ere lagun batekin dugu antxe, eta esan du beretzako izan dela, osamain beste familia bat dakala. Indu bide guztia, uste hilabete batean dela. Doneiako bidea? Bai. Eta ze familia dauka orain? Ez, oain esaten dula beste. Demora gutxian lanak azkara egin dituz? Hilabete. Bai, ez du, meiaukilu lehen. Oaingo? Han lagunak, inditun lagunak bere familia diala. Doneiako bideko familia. Eske esan dizu familia berri bat daukala eta pentsatut, ze horretarako behin ere adibidez baliatuko zenituzkete oporrak? Zertarako? Persona bereziren bat ezagutzeko, akaso? Bueno, suertatzen bada zergatik ez, baina helburu horrekin, ez? Zertako... pereza. Zer dezu? Persona bat ezauketako? Claro, norbait berezia, norbait ketaga... Tilin. Un tilin. Ez persona bat ezagutzeko, baizik eta persona asko ezagutu izateko, eta horrela horietakoren batek, zerbait. Bueno, lehenengo honi topatzen manaiz ondo. Eta gero ja besta bat denbadago, pompe bai. Zuk segi aurrena oinatin zure gure topatzen. Bai. Barne bidaiak ere importanteak baitira. Bai. Eta gero jasiko gara. Bai. Kanpora gehiago ateratzen. Eta beste gazoa, lagunak jute baldin batzea dibidez, bi lagun, ez? Zu eta beste bat. Txu. Osea, ni eta beste bat. Vale.
Bi lagun. Bat, bai, lagunak. Bi lagun. Bai, bi lagun. Zeratik batzutan bidaia dia intentsuak. Ze izan daike, dibortziatuta tortzia lagun bezala, edo pila bat maitatzen. Gau, denbora asko pasau dagoiako batera, eta konbibentzia. Baina bi edo gehiago jun batzutan ematu gran hermano dala, dena bizitzea kriston intensidadeakin, da gero tortzezatu, tatuaje bat ingo duen, hiru eguneta pasaitea, Tatuajea? Indezu, tatuajea? Nik ez, baina inguruan badauzkat batzukola infinitoren bat tatuatu zuten oporretan, da, laguna dia, baina igual orduan bezala. Badira batzuk, betiko oporretan bezala bizi direnak. Bai, tare. Bueno, total, erakutxiko zen iguke bezala oporretara joateko, ja berdin du, bakarrik, konpainian, maleta behar bezala nola egin edo zer gauza sartu beharko genituzke, lo zehazka! Oporretako maletan jokin ahi erregarai. Hombre, a ver, nik esango izuet, nire familiako ikusten duen esango, haze feikak, zen juten naiz kriston maleta zarrakin oporretan, baino hain ze pasatzen da, konpainiak maleta kobratu iten dute, baino kriston dirutzen, orduan azten naiz ikasten, maleta txikik prestatzen. Orduan egin duzu maleta bat, larun bat eguardian atera, eta igande iluntzean voltatzeko moduko oporaldi baterako, ezta? 4-5 egun pasako nituzke honekin. 4-5 egunetarako? Bai. Egina dago ja? Bai. Presta. Eta feikara baitare txukun daola, ez da? Jutakoan beti dao txukun. Bueltan ja. Bueltakoan batzutan han utzi garritu gauza ez izan. Bueltan beti zugarratzen sartu. Bai. Eta gainean eseri. Gainean jarri. Eta nahi gabe zure maleta barruan. Baina, bueno, juteko inbar da, ondo pentsatu zenbat eguntzua zen, nora, eta erabaki zeintzuk izango dian zure koloreak. Hauen kontatuko izut zertako, baina beti. Zure koloreak? Bai, adibidez. Nik kasu hontan erabakiet, Parixeagoa, ez? Ba, eramango da? Ai, nola ez Parixea! Hola, txuria, urdina, ordon. Noa baita jomar du pixka tola jantzigoa? Bueno. Alkandora. Alkondari A ver, jantzizan zu platz. Nola gatzen. Baina pasatzea alkandora horrekin, gero sobrekamisa bezala ere eraman daitekela, orduan, look bat baino gehiagotan erabili daiteke. Ados. Gero, beste alkandora atze, ze pasatzen zaigu, askotan armairuan dazkagu gauza batzukola, herrin ez dituguna jantziko, baino kanpagoa zenen atrebetu itegeala. Orduan, mesedez, oida momentua... Berlin da, ez? Bai, edo safari baterako, ze animali bateko ikusetu ez dut atakauko. Monmatretikan edo ibiltzeko badauka bere. Esan duzu, zure bidaiarako koloreak esan duzu txuria urdina, eta gero alkandora hortan ateritu duzu beste kolore guztiak. Baina eskori, inin bar da. Arku armairuan, inoiz jartzaz dezun hori, eta oporreta eman. Rimontan jute baldin magea, biar goizean Segi. Galtzak. Galtza, urdi marinoa, luzia. Urdina grisa da, adibida. Urdina da. Ui, dalton. Galtza luze pare bat eraman, beti. Eta galtza motza. Laburrak, bakeroak, eta urdinak bai, basikoak. Urdina uzun gunik ustez. Oizte koloreka da neska, urdina. Urdina navy. Bai. Gaina. Honek balio digu ba. Erdi fresko erdi bero badao, kamiseta bezala erabili dezakegu, eta bestela, kamisetan gainetik gaina, pixka gehiago... Edo, gerrian lotu eta kamisetak, laukin nahiko. Lau kamiseta? Hombre, lau kamiseta, gehi alkandora bat, bi... Hola emateko. Bueno, baina hor badaukazu gauerako, egunerako, kamiseta txuriak, urdinak, eta batolak kolore gehiokin, kombinatu daitezkela, edo zein galtzekin. Danak urdinak. Ez da eraman behar arropa, eraman behar dira kombinazioak, ja pentsauta ez. Baino jantzi bat. Baino jantzia da Pariseko ondartzera juteko, ez da? Baina igual, espadak hautela gorun, baino jantzi bat beti ama. Honek merkadillo bat emuten dago. Txapela beti ere? Txapela eta betaurreka baino bakarra. A ber, betaurrekoan egin. Hau, oso euskalduna izatea goitea, baina xira beti eamanin bat. Harin horietako bat, ez da? Harina da. Portaventurarako. Ola zartu daiteke zen lekutan, motxilan. Eta hau balak izu zeizan daike baitare guain modan dauden basura poltsa horiek. Hoi da. Mira. Gero da, pijama, mesedez. A ver. Pijama txukun bat eraman bar da beti. Euskal Herria. Betu, nik esako izut. Hola, Jonan du. Nei ben joziaten zuan alarma lone hola. Eta zubak izu ze piurakin eta ginatanako teletikan. Orduan, hortik aurrera beti, pijama txukun bat. Ni joango litzateke, ez dakit nora, baina flasharekin oporretara. Mandrake magoa. Flasha, Parixen. Baina eske baka, baina Nikolako pijama. Zoragarri gelditu zaitu. Hombre, gehatuko zaila. Gero importante, barruko arropa beti sobran dependenagoa zen, ze bueno, gauza exotikoa jate baitu guta. Gero horiek, Emuta hori goiela, barruko arroparen abantaila da, edozein fregaderatan,
Pasata ere. Garbitu daiteke barruko. Eta bestia vuelta y vuelta. Eta gero, garrantzitsua kriston hankapuska dazkaunentzat. Bi zapata. Bat, esportagoak, bestea jantzigoak, eta guztiantzako jantzitagoak. Eta azkenekoa, euskaldunentzako must bat viajatzen dagunean. Riñonera. Riñonera. Hori ere gustatzen zain. Ze pasatzea bain modan jarria. Pickpocket, atenzione. Euskaldunak hemendik atatze gane, jutegea dirua eta dana ondo peatuta. Bueno, orduan, hau da... Zuek jantzi. Aizu, mire, hemen Parisen olako zoze da, Zuek jantzi, nahi duzuen bezala? Egon pizkat, pasarela inberdet. Miren. Horain erakutsi. A berre? Kontua da, miren, dago nere amazo jaleo batekin Guantxe. Orantxe. Aguanta ez dala Amurrioko festak, mirenek buelta pare bat eman behar dueta. Vale. Plaxaren plano bat ere ez genuke txarra, hortxe, Iker Plazaola. Edo zein tokitara munduaren amaierara ere oporretara joteko prest, eta esanakoa. Ni orain noa, azpek egin nahi duzena, Amurriora. Bai, guazen Amurriora. Amurriora, ja, espalditik daukagu prest, nesmixoa. Mikelete bat emutiko. Nere amazo, lan, egunez, orain gauez ere bai. Zurea da hitza, zurea telebista, pantalla denak, zure eskia gauden ere amazo. Gabon, zer modu? Bueno, hemen nago Amurrion kuadrilla ikaragarri batekin. Parranda zaleak asko ikasten ari gara. Orain pistola batekin ari zaizkigute apuntatzen. Eta gaur gainera kuadrilla una da, horregatik gazteak pozik gaude. Eguerdian, kuadrilla Baskarian egon gara. Eta esango dizuet, orain arte ikusi dudan herri Baskaririk onena izan dela. Bueno, bideoa ikusi ni banoa! Gaur kuadrilla eguna da Amurrion, eta nola ez, kuadrilla guztiak bertako frontoian elkartu dira, zertarako? Bazkaltzeko, guri gustatzen zegoen bezalaxe. Bueno, herriko frontoian gaude eta gaur Baskaria zelebratzen da, gaude 6 kuadrillak elkartzen gara hemen, eta asko gara. Hemen gaude 6 kuadrilla, hori, Baskaria egiten. 6 kuadrilla, baina nik hemen jende gehiago ikusten 6 kuadrilla egoteko besterik ez. Noski, eske lagunetaz aparte, gaude, sin más, guztiok elkartzen gara. Urtero gaude zain, horrela jantzita gaude, bakoitza bere kuadrilla daukalako, txikitatik zara kuadrilla batekoa, ni adibidez euskotarreko naiz. Baskari honekin azkenean denok elkartzen gara, denok lan egiten dugu maila jartzeko eta bar, eta gero denok ateratzen gara elkarrekin, trio boteoan, eta gero jokuak egiten ditugu. Beraz, azkenean hau, aukera oso ona da, denok elkartzeko, denok jateko elkarrekin. Nork prestatuko die gazte kuadrillei Amurrion Baskaria gaur? Kaiaraldea Kooperatiba Elkarteak, gizarte ekimeneko irabazi asmorik gabeko kooperatiba gara. Hizkuntzaren, euskararen bizi berritzen lan egiten dugunak eta kooperatiba integral bat gara. Saiatzen gara beti produktu ekologikoak erabiltzen, tokikoak erabiltzen, gure leloa jaten duguna gara esaten dugu, ez? Eta hori oso importantea da. Eta gero saiatzen gara ohikoa ez den gauza bat egiten, ez? Bat ere desechablerik ez erabiltzen, ez? Portzelana, kristala, burdina, kristalesko botilak urerako, eta pizka saiatzen gara gura aztarna ekologikoa alik eta txikiena izaten. Eta gaur, makarra ekologikoak, oroztuko txorizuarekin eta tomate etxen egindako guk tomate ekologikoarekin ere. Solomoa, Baserriko solomoa eta Nafarroako pipererreak, eta gero iztu eta Baserriko Lazkaoko izozki artizaua markiletan, bai. Bueno, oso itxura hona dauka menuak, usain oso gozoa dago, así que ikusiko dugu ea platerkaradaren bat edo beste lortzen dugun. Mi esker. Eskerrik asko. Ata ez dugu ikusiko, ea plateren bat edo beste lortzen den. Ez da, kozia sartu nezen eberta. Konbidatua, Nerea, ni konbidatu dut gaur. Timbria. Eta gainera beran entzatokia daukagu. Bai, jazta. Orduan, Inigo, pasa barrura, beldurri gabe. Inigo García. Inigo. Da bere izena, txalo bero bat, Inigo. Eixo, Inigo. Ongietaren Inigo, zer moduz? Ondo. Hoxe zure tokia. Saizo, Inigo. Jari eroso, lasai. Eta gozatu, gora bihotzakeko bidea jauntaz, Inigo. Ez esan ez zer horrein nik, Zu isilik. Inigo da. Zer da, Inigo? Aguaz berriz ere bidea. Ni Iker galartzeta gero eskuak. Eskuak, bale. Eskuoiek pista asko maten dute. Bueno. Uste titeula lana animaliakin. Plaxa? Animaliakin ez usainala ez dako. Hori igual da. Animaliekin lan egite dutenak ero normalean dutxatu eta egiten. Bai, baina betiak, igual da. Ni ulertu naiz. Zer da? Inigo García. Inigo Zuzara, gerentia. Nongoa? Kooperatiba bateko. Hala, oso ondo.
Aierre garai? Genik ezin da jolastu. Bakitzu ala? Eske, anonimoa ez da, zenik gaur egunkaria irikiet, eta flash, hortxe topatzen. Jokin! Ara, kontuz bestea. Mikrofono guztia da, mutilari. No gares. Bueno, orduan hasiko naiz pistekin. Ea inorrak asmatzen duen, Jokinek jokatuko hori bai. Zertan aritzen den Inigo Gartzia. Lehen da biziko pista. Udan, Inigok, gizajoa. Ez du oporrik. Hala, gu bezala. Ulertzen zaitugu, Inigo. Bai, gorra. Zurekin bat. Gorra da, Oporrik ez udan. Garbitzailea. Barrendero, hola, txorrota botatzen dagoena. Kale garbitzaileek neguan ere kale garbitu egite dute. Baina udan jaixak Badakit, txosnak eta montatzeituna. Azuzena. Bigarrena. A ber. Uretatik gertu, baina beti lehorrean, Inigo. Eta hirugarrena, ez da guzti arrastorik. Maleko janite ulana. Ez. Ez, boro. Ez. Jokinek. Ez. Maleko jan egiten aldu lana. Ez. Baina gertu bat. Azken pista. Itzalpean uzten gaitu Inigok, Flasha. Itzalpean? Ai! Itzalpean, ez da gehi. Zeak saltzeitu? Nola da? Jolín? Animo, lasai. Bihar itzatortzen mazaizu, esan dugu. Nire, laugarren pista bat. Zarautzeko ondartza ez litzateke berdina izango beragabe. Inigorik gabe, all right! Hori ere pista bada. Toldoak! Aiba! Atua nasa, lasai, no galez, jatzi hau. Ez, mira, toldoak jartzen dagoena edo egiten dagoena. Inigo Gartzia, zu lanbidez, ogibidez, zara? Toldo zaina edo... Toldo zaina edo... Zautzan, esaten den bezala, tolderua. Topen abil, onintzia, bueno, onintzia ja ez, baina galarza kontuz. Zehatz eta mehatz Inigo, zein da zure lana edo zer da zuk egiten duzuna? Ondartzan dauden tolduan alokairua eta zerbitzua. Nik gaur ondartzara banoa, nik gaur eta gaurko bakarrik alokatu dezake toldo bat? Baita. Bai? Eta zenba... Eguna 20 euro. Eguna 20 euro? 20 euro. Gazte izaten da, egunka edo... Ba, aukera dago. Ba, 2 gudara guztia, aldia bete. Eta ordu pare bat? Ez. Eta kanbiazo bat? Bai, zea. Hori asko egiteu, Karo, hori egin izan dugu, inoiz probentzia. Bai, baina hori ez esan. Seguro. Eta izkutuan sartuta... Inigo gaurtik aurrera da gure laguna, eta lagunen artean ez dago sekreturik. Noiz pait sartu gara toldo batera, eta esan. Hau libre dago, orain ez du inor behar, bani sartu gonez, hori berez? Ez, benzaldala ez. Baina, bueno, tanak indeu, ez? Bronka botatzeituzu hori inezkeo. Bai, pixka famazia da gau. Ez ge horren gaiztua, baina fama pixka da gau, bai. Aizu, Zarauzko ondartzan, handik hasita onaino, edo hemendik araño, zenbat toldo daude? 550 hori inguru. 550? Eta denak gira zurea? Ez, neria erdila, kaleko zonakoa. Kaleko zonakoa, oza, alde ontakoa? Bai. Betxu, bani horti jartzen naiz, jartzen naiz mina. Urrungoan arrotatuko. Bueno, ikuste zaitutenian orduan toldu eskauko izut. Aurten Inigo abuztua, bueno, bastante, baina guztaila oso itzalpean joan zaigu. Bai, kaskarra gonda, bai. Kaskarra zuentzat? Guretzako batez ere. Bai? Bai, ze aizia ere asko indu eta lan gehiago indu. Ez zuen bezeroak normalki nogoak izaten dira, edo? Zuen bezeroak? Gehienak, udara guzti jartzeunak herritarrak dira, Betxu, claro, ez que gehien aprobetxatzen dira azkenian. Eta gero, Pamplonatik etortzeanak egun pasa, Madridekoak ebatzeko badaude, Zaragozakoak. Eta famatun bat, eukidezu? Ez. Ez? Julen juntzaite, Gaula ia kontatzea eukiko. Esan dut, jule izan du naiz, baina ez du. Ez da horreko nosi. Jule izan naiz, baina... Aizu eta jendeak toldo batean ze egiten du normalean, edo? Azkenean itzalba da, ez? Zure espazio txiki bat, ondartzan, erropa laga, askoek erabiltzeu ere bai puntu bat lagunan artean hartzeko. Topaleku bezala, edo? Kuadrilak hartzeu eta, bueno, elkartzea eta... Eta nin ere... gauzatxo, berauek. Zer da, toldo barruan topau dezun gauzaik edo zirkustantzirik arraruen. Inigo lehena bizi azka egiten du bere lepo aldean. Eta gero barre. Eta gorri. Hori nahi dut jakin, Orduak ematego, ez da? Kezko. Bai, ematego. Bai, gabetan, guardiak ditugunean eta mareak daudenian eta... Txotxo, markatu, guardiak. Itxasua gora ere gabetan itxotzea, normalien. Oitura daga. Eta orduan jaso imerdia.
kontrola, vigilatzen behar da. Lehen nuo preparatzen dugu, baina bestetan ez da jotzen, da noizian behin tondo bat irikita ikusi dugu, eta iztea junda... Sorpresa, pareja bat ondo pasatzen. Bueno. Barkamen askatu, utzita. Barkamena no? Barkamena zuek? Barkamena zuek. Aize barkau, gaurra. Bukatzen, hori gehien bat lehen osan, oen ja gutxi jo... Bai, ja, lako ditela. Ja, gutxi jo... Eta barkamena zuk ezkau, Bai, azkenian. Ja, ondo pasatzen ari da, gara. Zer da? Horiek ez du molestatzen. Bukautakoan, Bega, aurrea. Zer da inigo zure lanbidetik gehien gustatzen zaizuna? Jo, jendian harremana, ez? Urtero ikustegean jendiakin, ez dakit pixkat entretenitua da, bai. Galtza motxetan zaude, eta eguzkitan, eta... Paisajea polita da. Bai. Zezuek zarautzen egonik getari ikusten duzu, Baita. Zarauzko gauzarik politena, batzuen ustez. Batzuen ustez. Guk ez du alakorik esango uda guztia zarautzen. Nina ez jakin da, toldero batek, zer da, ondartzan astean, ondartzako... Garaia bakarrikan. Bai, iruila bete tardi. Kainak batetik hasi eta irailak amagoz. Vale. Eta neguan, zeitez? Konponketa danak. Tolduak gu joste ditugu, gu berritze ditugu, bankuak konpontze ditugu, berriak inberdia, bai. Lasaio hartze dugu gauza, baina bai. Eta gaur goizean etxean kapazoa bete dugu, eta beha guazen Zarautza egun pasa. Nora joan behar dugu toldo bat? Malekoian dazkau, adibidez, kaseta puntu bat, zonetan daudenak, eta orduan hor jartzeu toldoen alokairu bat, hor gaude. Zarautzen bezala, Donostin ere, eta segituan goaz berriz ere Donostira gainera, badira ikono edo simbolo batzuk, ez da, toldoak? Bai, azkenean guriak karpak izen hau, tolduak dira, goian gartzeena, baina hemen tolduik ez da, eta orduan toldua ditzizaio. Berez karpak dira. Donostin daude karpak eta tolduak. Eta zer dake berezila? Zerati dien bereziak, eta hain ikonikuak? Nik uste, urtiek da mazkilako. Ez dakizen bat, 1800 ez dakizen urtetan, ja bat zeuden, lehenoetzian tolderua, lehenozian baineruak. Nire pilo da gustatzen zait, argazkiki uste dituten entze, uretaino ematez gaituzte, eta ondarraz da zapaldu behar. Da iruditzen zen. Hori gaur egun ere egiten duzu? Beitu, hemen dazkau pare bat senyorito hauek, beitu benetan, Bueno, Inigo García, ezagutu dugu gaur, nola esango dugu, toldo zain, toldero... Hemen tolderua da. Toldoen adiskiderik balima da Zarautzen, hori Inigo da, eskerrik asko tortzean. Inigo, bere harpenak ingehau. Gatu genaiz. Toldua, eskau ingo jau, utxien ez aldatzen. Inigo, sartu tatera, segi? Bai, Inigo, tita, eta gau jane berbati badeu, Oraintxe, Donostira sartu tatera berriz ere egingo dugu bezala, ez alda, Anderre Lordui, guazen zure toldopera. Ui, pirata bat! Piraten bizitza bere-berena da. Gaur abordaian izan gara eta kasetaritza lanak utziko ditut pirata bilakatzeko. Bai, kamera ere lapurtu dizuet, sentitzen dut. Nahi duzu jakin nola bilakatzen den bat pirata, bagoazen bideo ikustera. Itxi da Donostiako aste nagusia eta horrekin batera kuadrilen artean egiten duten abordaia ere iritsi da orain hemen atzean ikusten duguna bagoazen deskubritzera bere sekretua. Bueno, gaur abordaia ikustera etorri gara hemen Donostiara. Nola iritsi zarete? Beste baltsa batean iritsi gara. Hori da. Egia esan. Zer gertatu da bidean? Gurea puskatu indigute. Bolkau indigute eta bakungea bestetan parasito bestela juntatzen. Bueno, ikusten dugu zuen baltsa ez dakit osorik iritsi den hori... Zeitik 3 gatu dira. Zeitik 3 puztutan. Eta bitxengletetatik bakarra. Zer gertatu da ibilbide honetan, ba? Batek zulatu ikurriña batekin, ikurriñan putatekin, eta bestak ezakigu. Bueno, oraintxe esan digute, aurrean ikurriña batekin zulatzen aritu direla, baina zuek egurra jarri duzue. Guri ere. Baina zuek egurra duzue azpian. Bai, pero intxablea... Hori da, bai. Intxableen gainean, eta hori. Eta egurrak balio izan du zerbaitetarako? Bai, askorentzako. Bueno, orduan, urren urtera begira, zein dira gehitu beharreko gauzak? Egur gehiago mal, eta hobeto planifikatu. Hori da, ze gaur aldelate dugunena. Bale, zuek esku utxik zatozi, ez gertatu da zuen txaluparekin. Berdina galdetzen den nik, ez dakin nun dagon, ez da agertu, egun osoan, arratsalde osoan, ez da agertu. Eta non dago zuen txalupa? Ez dakigu. Gusi betitzalea, gora diosa!
txaluparekin do txaluparik gabe ari dira heltzen azkenean gure gazteak. Eta denok bukatu dugu guztita. Ze polita dena gordatzea, Gaur, Donostin, arrakastatxua beti bezala. Hemen da timbrearekin bigarren gonbidatua, eta gaur, no balez. Ekarri dut bigarren gonbidatuari harrera egiteko materiala. Harrera egiteko igual bisa txukun. Bai. Zure jarriola, harria bezala, eskandura ondo. Jarri dut materiala zuretzako gainera, no balez. Bai, nik bitartean gauzak entzen jugu. Gube kanpoa ez, ez? Material garrantzitsua daukagulako eskuartean. Zatozte, kanpo kaldera. No balez, torri. Kontuz kamara! Ze gaur pentsatu dugu. Bueno, ez gara gu bere azkarrenak pentsatzen, baina pelotari bat balima dator takoa jarriko ditugu. Oi ba. Zabaldu eskua. A ver. Venga, hemen txe. Ui, ni hau? Zertako jartzea hau? Hori da, abia puntua. Ni txikitan jolasten unian enun jartzen olakoik, Orduan, heldu hemen. Bai. Ah! Julen! Zematen du mina? Julen, biet potolua! Baina behatza, pelotan gutxieneko da, behatza. Neska, sus, jazta. Horrela fin ere ezkara jarriko, eta orain, ebaki, txoin pixkat. Ta, txoin. Orain, hau da pixkat finagoa. Jesus. Hori da pelotak minik ez emateko, eta hori da pelota sentimenduarekin txokoan usteko. Ja. Ez dizut amai asko kenduko lasai, Eskarri? Desastrea da, Julen. Eta orain, egon pixkat, pelota zuzait, pelota! Pelota zuzait, jarri pelota. Zek uste hau normala dela, oza, ze... Hemen, no gales. Behitu bietz potolua, nola? A ver. Venga, eman. Ole! Egon bizkat. Baina ondo. Eman diozu. Txo. Ibili zaba? Hombre. Bera bezain ondo. A ver, bota. Berriz ere. Mira ze poziko mea. Baina ala ere gaur... Amaia, pasazai! Amaia aldai, protagonista da. Zebezela, ridikuloa iten. Amaia aldai. Ongi etorri, Amaia. Zer moduz? Ondo. Ez ditugu guk tako asko jarri dure. Nik eman ditut, baina hemen jarri gazeta honekin eman ditut. Hau, berez... Bueno. Baina, zer da? Gaizki, oso gaizki. Ez, kanpoan. Kanpoan, ez zinekendu bai? Bueno, baina... Ez zinekendu? Ez. Gatza kanpoan. Bai. Eta hau txikiagoa ere, hau alrebez, azteko alderantziz dago. Eta moztu beharko litzake eskuko tamainara. Zerbait, Amaia, zerbait egin dugu ondo. Ez, pelota, hijo. Pelota, berri, Zuleika, eman, ahí va, No vales. Mucho! Tanto, venga, barrita! Amaiarekin. Torri, Amaia, etorri. Pasa, mendik, Amaia. Bueno, azkenean, importantena ez da takoak ondo jartzea, importantena da pelotari ondo ematea. Eta, eman diozu irutan, no gales? Ui, ama, eskerrak, pentsaten unen niola emango. Irutan! Tanola gainera. Amaia aldai, ongi etorri. Zer moduz? Ondo. Uda ondo? Bai. Deskantzuan, ala pilotalekuan? Deskantzuan eta pilotalekuan ibilinaz, bai. Ah, bilak? Bai. Ez que uste deu, txori txiki batek zer esan digo? Txori txiki batek. Bueno, txori txiki batek. Uste dugu gainera toki askotan. Ibili zarela lehen bidai ez eta aritu garelako. Ibili zara Ameriketako estatu batuetan. Esango dugu bidaia garrantzitsu bat egin duzula, hemendik araño joan zarelako, baina ez turismo egitera bakarrik. Ez, txapelketa jokatzera ere joan gara eta partiduak baita exhibizioko partiduak. Jokatzera eta? Txapeldun atean. Txapeldun, etorri da! Zehazki? Guk hemengo txapelketak eta gutxi asko ezautzen ditugu. Uruzurukoa, eta Lauterdikoa, Binakakoa, baina han ze txapelketa irabazi duzu bazu? Lauterdiko txapelketa, lehenengo txapelketa Bask Boise txapelketa deitu diotena, eta... Boisin? Bai, Boisin jokatu dugu, eta hori lehenengo Lauterdiko txapelketa. Eta lehenengoa? Bai. Historia inezu? Hori ematen dugu, bai. Lehenengoa da. Eta gainera irabazi duzun txapela da nazioarteko txapel bat. Bai, hori da. Eta han, Boisen eta orduan Ameriketan pelotan jokatu bakarrik egin duzu? Ez, gero Boisen hango kultura, ez? Azkenan hemengo kultura oso antzekoa izan zen. San Ignazioak ospatu genituenan... Aiba! Bai, han oso ohikoa da, jai hori ospatzea eta alderatzeko bai, ez? Hemen nola ospatzen direnetan, zelan ospatzen diran.
Eta ia da nahiko antzekoak izen direla, baina, bueno, alde hori be bizi izen dugula. Ze antzekotasun eta ze diferentzia daukate boizeko saninazioek hemengoekin konparatuta esate baterako? Antzekotasunak euskal dantzak egiten dira, erromeriak izintzen dabez, kale guztiak ikurrinakin betetzen dabez, eta pelota jaialdiak, pala eta herramientasko jaialdiak egiten dabez, eta bertxotan behi biltzen die. Jolin! Bai. Hemen bezala sentuko zinean ordu? Bai, guk esaten genuen, zela nahi urrin egonda, hain gertu alzinen sentidu, ez? Eta nire egiten dute herri bazkaria eta hola, o...? Han herri bazkaria baino, egiten dabe apur bat ezberdina, igandean, jaia izatez mundu guztiantzako da. Han, Amerikarrak gauten dira, familia euskaldunak dutenez gain. Eta igandean, biltzen dira piknik bat egiteko, eta familia bakoitzak karpa bat jartzen deu, eta hor bakoitzak beretzetik eramaten du janari ezberdinak, guztiok baskaltzeko, eta gero jolasak eta... Aizu, igual gehiago gustatzen nahi zara. Ea, Nogales fitxatze duten urren urteko txapelketa jokatzeko. Kontuz, ojeroren bateo baldin bada, kontuz. Lehen aritu gara bideiez... Hola. Emuten du akzidente eta eukidozula. Ni jakin bai, ontxe honintzen laguna. Bideiez aritu gara, eta aritu gara, pixkat bideiak bakarrik egin edo, jende askorekin edo. Zu nola joan zara bendik Ameriketara? Beste 3 pelotarikin joan gara, eta gero bat adin txikikoa zenez, arduratun bat de federazioetik arduratun bat eraman dugu. Eta pilotalekoan zen nahiago? Jendearekin edo bakarrik? Osa, pareja edo bakarrik? Bakarrik. Nik nahiago... Binakala bakarka? Banaka jokatzea. Nahiago? Nahiago dut, banaka jokatzea. Eta bidaiak ebai? Ez. Bidaiatuko harrila, baina kantxan nahiago bakarkako txapeleta. Eta zati bakarka? Azkenean nire esku dauelako dana, ez? Bai gauza honak eta bai txarrak nire esku dauzenez, nik uste dute hobeto gestionatzen dutela, eta horregaitik nahiago bakarrik jolazten. Aizu, eta zu futbolistare izan zenean? Bai. Dauzkazu antzekotasun asko, biok, Bai, egia da, Futbolaria, pilotaria... Egi matera diare, bai? Baita ere. Iguala dako. Eta gero batek txapelak ekartzeitu Ameriketatik. Eta beste batek, igual. Bueno, barkatu, nik Ameriketatik ze ekarri nun. Herri txiki. Baita ere. Bakoitza berea. Kontuz. Nik ekarrekin ondo Parisetik txapela, las. Ez diazu ekarriko, ez diazu zerro paritu hain. Esan nahi nizuna, futbolista izan zea, eta pelota ja txikitan bilak. Nola izan da aldaketa hori? Osa, erabakitzeko ordua, nahi ode pilota, futbola baino, edo nola izan zen hori? Ni hasi nintzen pilotan 8 urtegaz, eta urte bat bakarrik egin eban pilotan, azkenean, gurasoek bietako bat aukeratzeko esan ziaten, azkenean gehiagizalako biak bateratzea hain gazterik, eta, futboleko neska talde batek esan zidan joateko, da probatzea baitik, azkenean niri kirola beti gustatu zait, eta probatu neban futbola, eta horregon nintzen 18 urteak arte, futbolean, da gero Imanol Agirre pilotari horiak, txapelketa baten nizena emun jozten. Ostras! Jokatzea joen nintzen, eta, eta kriston egurra eman zenun, eta momentu hortan kontura zinean, igual, kontuz, txapelak irabazteko gai naiz? Bai, baina horretaz gain nik uste zela ambientia, ez? Frontoietako giroa nik uste sanoagoa dela futbolean baino, eta nik, nahiko naskatuta amaitu neban behar futbolaz, urte asko izen ziren futbolean jokatzen, eta ikusi neban, ez? Giroa, gure arteko giroa, eta bai frontoietan ikusleak jartzen zeurien giroa gehiago guztia dela, eta pelota aukeratu neban. Orain pilotan aritzen zara, eta nola gainera, ikasketak, lana, lo gustora ingo duzuzuk. Egunak ematen dizu denetarako? Batzutan ez, batzutan ordu gehiago beharko neuzke egun baten gauza guztiak egiteko, baina, gustora egiten dut. Ez zara presio gehiagirekin eta bizi? Nik lasa ikustet, nik oso presio ikusten. Bai, nik eskauta ez ikusten, honea etortzeko denbora hartu du, eta guain denbora txiki bat hartu behar duzu beste gauza bat ikusteko, behitu. Aupa Maia! Zela Zarautzetik? Hemen Orinonetik galdera bat botako dizugu. Zelako izan da zure esperientzia boizen? Eta raftin egunean zer gertatu zitzaizun? Agur, Maia! Bueno, familikoak ez! Aldai asko hor gauza honerako. Bai. Zer gertatu zan? Bueno, boizeko azken egunean, raftin egitera joan ginen boizeko ibaian. Beste herrikirol bat gehiago, ez da? Bai. Raftina. Beroa egiten zeban, eta esan ginen, erreka jungo gara raftin eitzera, da, eman ziguten raftineko kaiak handi bat, 6 pertsonantzako, txalekoak,
Guk txalekoekin egaki genuen, barkan jarri eta guk gainean esertzea, ipurdialik eta gitxien bustitzeko. Da raftinen dena ondo zigoan, da momentu baten, holako, enbor bat ikusi neban, da, utxingo broma bat eitzeko, da, garren nintzen, eta geneuzkan pultxerak, adin nagusia 28 urte baino gehiago, pultxera engantzatu zitzaidan, da, sin engantzatu, da, barka ju nintzen, da, ni uretara. Eta, klaro, anura, 12 gradu inguru. Da, bueno, gero... Eta txaleko gabe? Txaleko gabe, bai, eta barka gabe. Osea, lortu zuten, 100 metro aurrerago, barka beste zuaitzaten oratu ziren, eta Amaia, askar bagoaz, ezin dugu gehiago aguantatu, eta nik, enbor bate biatu nean, eta izango da zango duen... Titanic enbezko. Bai, da, junintzan, da... Ura, Javi Gradutan, hotza da, Niri gaizki. Zarataka, bai. Benetan, Amerikako pelikula baten bezala sentitzen, ez da? Bai. Esan duzu 8 urte zenituela jasi zinela pelotan jokatzen. Zuk orduan pelotarik ikusten zenuen etxetik? Bueno, telebistan partiduen batzuk bai ikusten zen, azkenean aitari eta pelota guzteu zen jako, da bai ikusten zen. Baina erreferenterik bazenuen? Gizonezkoa bai, Irujo. Baina emakumeak... emakumetan ez. Gizonezkoetan Irujo, eta emakumezkoetan ez zegoen. Ez zegoen. Eta gaur egun zuk sentitzen duzu bazarela beste neska askoren erreferente? Bai, nik uste bai, eta azkenean hurbiltzen dira. Eta ez bakarrik neska, mutil asko bai gazteak, 8-10 urte bitartekoak, hurbiltzen zaizkizu eta, bueno, guzti oso euren ilusioa bai, zelako ilusioa pizten dozun beraiengan, eta nik uste hori azkenean eurentzako referente moduen hartzen dozkula. Eta ze falta zaio emakumean pilotari profesionalizateko? Nik uste dut pelotari gehiago azteko, gauz gero eta gehiago, baina maila altuko pilotari gehiago, ez? Nik uste dut, zenbakien nahiko murriztu dauela ointxe, eta lesino bat edo badau, ez teko unondik tiratu. Eta nik uste dut ikuslean aldetik, gero apur bat gehiago, ez? Interes gehiago jartzea. Azkenean, sarrerak doain direnean, bai hurbiltzen dira, nik uste dut presio bat jartzen badutzezun ja sarrera bateri zenbakiek gitxituko zirela, eta nik uste dut pizkanaka jentea konturatzea, ez? Guk moten dugun maila bai ona dala, eta ulertzea ez tozkoela mutiekin alderatu behar. Eta urtetik urtera aldaketa handia ikustezu emakumeen pilotan? Bai, egia da etortzenan jendia gero eta gehiago dala, eta ja ez bakarrik gehiago hasierako partitutan bai frontoia betetzen zan, baina euren jarrera edo esan izaten txarra ez, baino... Hain aktiboa ere. Esan aktiboa, ikusten noa, frontoia betetzen dugu, baina orain ja aktiboagoa da, animatzen dute, kriston giroa sortzen dabe, eta nik ustot urterik urte hobeto doala. Beraz, ikusleoi dagokionez ardurak gu daukagu, eta pelotarik gehiagoren falta dukaten ez? Zako bat hor jarrita badaukazu. Eta pelotari ematen, oso ondo dakino! Badakizu orain nora goazen? Nora ikustera. Kaixo Maia, zu, estatu dota juntzinaren okurritu zaizun nola eleante jartza hola, trentza askokin da, dana trentzaz bete eta burua eta koletarin data, gero goiz batian esnatuta trentza bat almoan, arrakauta ikustian, nire aldera, berriz viajekin ezkio, atrebituko altzea, hainbeste trentza iten burun, lega, esarka bat, Amaia, baina ze pedantzea? Zemat gauza diriren ateatzen, gauza honek ez da Gauza honek ez da Idai horrek askoako mantzun, Bai. Raffinaren aldizu argitu dugu. Baina kontatu merrego. Trentzarena, ze? Bueno, neukan gogoa, zile guztia hori trentza afrikarrakin eiteko, da nebiak egin doztazan buru guztia, da gustora, ondo, trentza guztiak ondo jarrita, eta heldu nintzen etxera, da bi egun etxean, da hoetik altza, da trentza gaizki koletan, da tiratu ingot ondo jartzeko, askotan hauek gaizki tiratu da listo. Tiratu, da trentza guztieskoan da. Bala, lehi da, ikusten nun nire hilea ere, trentza, guztia. Eta deitu nion nire nebari, kanpinan zeola, eta hander joango naz, kendu nahi dudaz, buruzo geratu baino harina, ja arduratuta. Esaten lagunei joan pentsatzen pelukat niretzako aukeratzen, igual, ja, desesperada, Eta, nintzen neba gana da, azten jat begiraten da, zizu bat ere falta, da euskazu guztiak. Eta nik ja, estatu batetan bromaren bat, edo, igual erosi zuten trentza atortik eta bromaren bat. Beste egun bat aguantatu nun trentzekin, agina garbitzen gaudela, Amaia dakin nondik jauzi zaizun trentza, eta nik, nondik da, patilla bat.
Osorik. Ara, hori bai faltatzen duen. Patilla bat bai faltatzen. Patilla osoa. Gero ja trentzak endu dintzen. Bai, guztia. Baina zeintzuk lifting bat, ola trentza jartzen. Nire bak emetik bai, esan nion, urrengo urtean egiten baitut, pixkat flojoa. Trentzak egiteko asmoa dauka Plaxak, asmoa. Trentzak egiteko eta karrenta ateratzeko, baina, bueno, zuk segi zure asmoekin, Plaxak. Gaur txapela pixkat, hola ite jo, iztutu ite jo, gaur txapela. Donostin gure zai daude. Ni galdera badakat. Maia, herrikirolak zemoz. Jod. Bueno, ez ditu asko probatu, Gaur rondo. Baina zeuru probatze gaure, txapela. Primeran. Igual hasi ezkeo, txapela. Donostin paso ezke ditugulako, paso ezke dauzkagolako. Paso ezke. Paso ezke. Julen, miren, askotan galdetzen dozue, ea herrikirolak zelan eurek, baina zelan zuek. Oso ondo. Ondo, hobeto. Gau, Donosti, baina Rilla bihar. Bihar zarautzen eta hortik ere sarruten dituk, bat eta beste, baina bihar probatu behar dizkiu. Bihar zarautzen, zuekaz, ondo gara erronka. Nik ez dut, a ber, bihar nork egiten. Arrilla egon, klaro! Ni badakit onintzak zeatik indun hori. Bazekilako bihar herrikirolak hemen ziala, onintzia. Arrama bintzaitugu. Bihardanak hemen kabestrilloa jarri. Baina, zubire metzara libratuko, zuk bihar erronkain barko dozu. Bueno, igual aurraka bat buskatzen. Gaur, Donostilen Katixa eduki badugu, oin Brukain. Bruno eta Kain, aurrera ikote. Oide, gabon. Tita, haupa, Bruno. Esan behar dugu, Bruno, zu Euskal Herrian jaioa, baina zure gurasoak? Bai, Poloniakoak dira nire gurasoak. Bueno, Poloniarrak eta zer sentitzen zagaia, Euskalduna edo Poloniarra? Poloniarra. Bueno, baina Euskaraz bai eta herrikiroetan irigia? Bai, oso aritua naiz. Asko gustatzen zait eskupilota eta bertsoa. Bueno, Ekain, zu ibiltzen zara? Ni inoiz ez. Bueno, baina oin iriko gara orden hartu lekua, harria. Venga, Bruno, zeu hasiko zara. Ea Polonia odolak laguntzen zaituen. Ba hortxe, kuadrilla dugu animatzen. Bai, goitik. Venga, Bruno. Bale, bagu prest, kronometroa hortxe. Errekorra hogeta... Bost, segundu, hogeta 6. Aina, harrilla. Bale, ba, kronometroa. Iru, bi, bat, denbora. Ja! Venga, Bruno! Begira, zema jende daukan animazen ere Bruno. Etxatu korrika, Bruno. Euskaldun Poloniarra edo. Venga, Bruno. Gora! Isafanda Polonia. Bai. Jaso gola. Sako eta debilidad. Oso ondo. Ai! Esan du asko gustatzen da. Venga, segundu. Ekainen txatzen. Ekain, kontu zer egabe, horrek asko pixatzeuta. Orgoian. Ez que flakitua da, ez da bakarrik saku agarretea. 40 kilo zakuak eta ekainek ere. Baina indarra beti buruan dago. Venga, Ekain. Indartxu da. Hande residenzu askoitzei. Iru, bi, bat, denbora! Venga! Venga, Ekain. Kontu ze Ekain. Soy ekainek, kontu ze Ekain. Ekain, hau kixia dazten, Ostras. Ondo afaldu du ekainek edo kosta handia dauka bestela. Kontu ze Ekain. Landerdiak egin da, zakuak ere gehiago pixatzen, no? Baina Ogoita behatzi ja, emezortzi. Ogoita behatzi. Ekain, oso ondo. Bueno, oso ondo, indabe harria. Oso ondo. Zueri, ea gaur zuek oso marka polite, ea bier gure aurkezleak gai diren zuen marka kobetzeko. Esan du, Oida. Ander Garrilla, eskerrik asko. Bruno eta Ekain, haupa zuek. Donostiko azten nagusian, segi ondo. Bihar ere izango da eta zerbait, por cierto. Bihar ere, bada ez bada, gaueko 9 eta 4 hasita, gora bihotzak. Gora bihotzak? Zuk urrengo partido noiz dago maia? Bihar. Bihar? Bazorte hon? Ai, bihar. Nun? Arantzan. Ai, ba. Zetoki polita. Eta hemen inguruan? Zarautzen. Noiz?
13an, ostiralean. Amalau, gaur da amalau, atortzen dugu. Ostiralean, 18. Bihar arantzan eta ostiralean zarautzen. Ostiralean zarautzen? Ba, kontuz. Igon horan, Gorkau, eskerrik asko, Amaia. Kontuz igual, kantxan ikusiko beha. Bueno. A ver. Azken orduko albiste bat iristen nahi zai? Bai, esan? Bale? Bai, aparte... Eguzkia. Kontratu bat firmatuko tela pelotan? Hombre! Hori lehenengo gauza? Nola ematen dio neska hone pelotari? Ez da, bigarrengo? Bai. Osondo? Ba, komunikatzea jate bihar ere, eguzkia aterako dela... Zarautzen!